Aktiboa bi eratakoa izan ohi da, bat finkoa da eta bestea mugikorra. Aktibo finkoak ustiaketan erabiltzeko erosi ditugun ondasunak hartzen ditu eta euren balioa produkzio kostuei transferituz amortizatzen da. Aktibo finkoan besteak beste onako elementu hauek kontuan hartzen dira. Alde batetik ondare fizikoak, Alanola, makineria, eraikuntzak, lurrak, ibilgailuak eta abar eta ondare juridikoak diren baloreak, patenteak, merkatalmarkak eta abar. Hauek guztiak diru bilaka daitezke saldutzkero, horregatik biurgarri deitu diegu. Beste alde batetik, diru bilaka ezinak diren emisio gastuak, hasierako inbertsioak eta abar ditugu. Inbertzio hauek etekinen bidez berreskuratzen dira. Elementu hauei biurkaitz deituko diegu. Aktibo mugikorrak enpresaren dirua eta salmentara bideratzen diren ondasunak hartzen ditu. Lehen gaia ekai bilakatzen da, ekaiaren salmentak dirua ematen du, diruarekin lehen gaia erosten da. Horregatik deritzo mugikorra. Atal honetan elementu hauek bereiziko ditugu. Diruerako baliabideak, erabilgarriak deituko diegu Erraz diru bilaka daitezkeen baliabideak biurgarriak deituko diegu Eraldaketa prozesu baten ondoren diru bilaka daitezkeen baliabideak biurgarri baldintzatuak deituko diegu